begiratu atzea, hortzi mugak suta, gure begie zeruta. Disko hau badala Ñabarduren disko bat. 2 urte eta erdi joguz konposatzen eta detaile guztizek, prozesu guztizen saiatu gara asko zaintzen. Eta kantuek bera, kantu bakoitza be, saiatu gara mimetan eta zaintzen eta ez dakit, nik uste Ñabardura asko dauzela diskoen bertan, ez? Bai letra aldetik, bai tonalidade aldetik, bai timbre aldetik, instrumentu ezberdinik asko jokatzen dugu kantu bakoitzen barruen, nik uste disko orokorrien, ez dakit, olatu bat moduen ulertzen hondik, ez? Osa, badekoz momentu gorenak eta momentu bat jogo epe, ez? Eta kantu bakoitzen, entzuten bazue be, badauela dinamika hori, ez? Badau kantu gora iken deu, bera iken deu, eta tartien pasetan da, bueno, puntu guztizetatik, ez? Eta uinen modukoak dira edutzea, ez? Talde moduen be aldatu garela, esperientzizik emoten da ben, zer hori, ustote, badeko gule ez. Azkenin ikustu temporigaz gehiago asertetan duzule, nahi dozun hortara gehiago hurbiltzen zarela ez. Eta gero nik uste norbanako moduen be 10 urte ez alperri pasetan ez. Eta nik uste aldatzen garela, gure lehentasunek aldatzen die, bizitzan ez dakit gauzek aldatzen die ez. Baina bai gara gaur egun hasi ginen bardino jarraitzen dugu taldien, eta nik taldi bai uste oso matzeot, gure desoreka eta oreka hortan badauela, neurri baten badau zeuzelako oreka bat ez, eta funtzioa egiten gu, eta gustora gauz ez. Eta zentzortan nik bai ikuste taldie sendo ez. Naizenak izenik, ez du behar biluztean, nire eskolak zatika, zun aurrean erortzean, bizortzeko hil behar den, zubi honen hasieran, begiratu beharrean, ikusi nazazu. Eta letren aldetik saiatu gara, ez? Hortzen mugak begietan adierazten dabena da ilusio bat, ez? Imaginetan gendun hortzen muga bat, eta hortzen muga hori begida baten isladatute zein jardekon horrek, ez? Ezkenien, noberan injarretan sinistute eta noberan beldur eta duda eta zalantza eta parte ilun guzti horreri musinen barik, baina aukin, ez dakit, serenidade bat eta dignidade bategaz aurrera behitutie ez, eta ilusioaz zatorkizunari aurre eki ez. Espiritu hori da. Nik uste musikalki diskoa borobiltzen da ben espiritu hori ez. Eta gero letraletik saiatu garena da hortan ez. Gure zalantzak, dudak, Euskal Herrizen gaur bizi dugun egoerie, Gerra Zibilen gaize beha ateratzen dugu. Beti ben ikuste dut, ez diek ekintza horren edo gertakizun horren kronikak, diena da gertatzen dakuzen gauza horrek guri sortu eskuzen emozioetatik erbaiten dugu ez. Kontan laguntza aukin dugu, Joseba Sarmendia, Ion Maia, Maialen Lujanbio, Julen Gabidia, eta Uxu Alberdin laguntza aukin dugu, eta letratan eta nik ustotu egerten dela ez. Gu eskara idazliek, eskara poetak eta guztetiak idaztie eta gure emozioak ez dakit idatziz be asaltzi ez. Baina nik uste dut jende guzti honek diskue asko aberastu da bela zentzortan be, eta letratan be pausu bete mondo gule iruti ez. Hemen gaude gaz zalantza gokin genduzen hasieran sartu edo ez. Ze melodia aldetik eta gaza melodia bastante klasikue eta zalantza gokin genduzen. Baina letra impotenti iruditzeakun eta pentsa gendun melodi klasiko horren gainien zozer ezberdin eitie eta José Rasenperenari pianoek sartzeko eskatu otzagun eta
beragaz edio lanin hasi ala, konturetu ginen kriston potentziala eukela kantuek ez, eta barru heltzen zala benetan hasieratik ez. Eta niretzako bada kantu oso berezi bet, ni bintzet, emoziona goiten abena ez. Iruditzeaz musikalki beha zerte dudala, letrie apurubet ataraten gehi jau, gauzot letrie ikaragarri jedala ez. Joseba Sarna indian letra bat da, kartzelako poematako letra bat. Eta uste dut nik, ez dakit, igual komposatzen zauz, hainbeste huelta motetzazuz, grabatzen, nahazten, ez dakit zer. Eta orokorren kantuek, badau momentu bet, ez dakit, hainbeste huelta motetzazue, jaztuz libre entzuten, ez? Behin diskoe urten eta handik, hilebetik pasare die, disko hori entzun eta benetan entzutera eta lasai entzutera jartzen zarena, ez? Larri impliketa zauz, ez teko zu distantzia nahikorik diskoekiko ondina, ez? Eta kantu horregaz ez hori pasetan. Kantu horre disko eskuetan euki eta ondino ja urten dugu diskoek eta entzuten dut eta jarraitzen dugu ikutzen ez, kantu horrek. Eta nik uste badala bereziz, Zori gaitzez, haunitz ekibokatu. Ekarri gintuzten, eserriko azken. Bi urtetan grabatu dugu, bi udatan. Oindala uda bi abostuen grabatu gendun Gerniken musiken music estudioetan. Hor 5 kantu grabatu gendu zen, Rafa Sardina teknikari zegaz. Eta gero oingo abustuen grabatu dugu beste 5 kantu. Usurbilen igaine estudioetan. Rafa gaz baitebe. Eta gero Rafak berez estatu batutan lan egiten dugu, bertan deko beran estudioeta, eta eskatu eskun berak nazketa eta bertan egin gure izen bala ez. Eta bertara jo ginen. Agostun bukaeran bertara jo ginen, bertan naztu gendun diskoa, bertan masterizago gendun, nire gaz, egaz. Eta, hola, junda ez, grabazio prozesue hemenetan ibili gara. Komposatu Euskal Herrizen jogu, grabaketa bai, nazketak Los Angelesen jogu, Rafa Kalaren eskatu eskuleroz. Prozesu bakotxaren bukaeran, musikigaz lotura hori mantentzie, hori eiaku ondino guzti sigatu bintzet. Hor mantentzen dugu har hori ez. Baina egize da, grabaketa prozesun zauzenin da amaitze zunien kokotere arte amaitze zule. Eta gogoa dekozu joteko ez. Eta bardine gertatzen da, gira baten bukaeran behar bada gogu edekozu komposatzeko lasai eta grabaketa prozesu baten sartzeko. Momentu enten, estudiorik ez dut ikusi behin gure. Eta nahi dutena da hori ez, kontzertu zuzenekoetan gozau ez. Eta nik uste dut egize dela, kensazpi badala zuzeneko talde bat. Nik uste dut diskoetan gure bidea egiten gauz, eta baina nik uste dut zuzeneko talde bat garela. Eta ez dakit, kantuek zuzenin irabazi egiten dabela, eta publikoa sortzen den harreman horrek, ez dakit, emotetzola beste dimensio bat egiten dugun ediaz. Begiratu atzea, hortzi mugak zuta, gure begie zeruta.